denak, ez, baina holan oroitzapen ona bezala agian 2002ko 4 eta 2, ez? Ez dakit, galtzen hasi ginen, gero buelta eman genion, eta gero denboraldi gura suposatu zuena, ez? Pixkat, bigarren gilditzeak eta lehian azkeneko momentu arte ligan jokoan zegoela, ba. Bueno, oso oroitzapen ona. Derbiak, hori guztia, ambientea, giroa, presioa, nola bizi izan zendun zeuk zeure garaian hori guztia? Oso fuerte, ez, izaten die, izaten da aste bat emozio asko dune, eta ba, sentimento fuertiek esan moduen, eta bueno, ba, horre, bueno, ba, piketxu edo egoten da, eta bueno, aste politxe izaten da. Jokalari askoren aurka egin behar izan duzu, ez da zein izan den zuretzako zailena, edo burua uste gehien eragin dizuna? Bai, zailena, a ber, zailena edo zein aurkarikin, ez? Baina bai nere garaian Etxeberriakin, Josebakin ibiltzen ginen bata bestearekin burrukan, ez? Eta, bueno, ba, oroitzapen asko berarekin, ez? Zeni txikitatik berarekin koinziditu dut ere, eta, bueno, gero, ja, lehengo mailan eta profesional bezala jokatuta eta bata bestearen aurrean eta kontra, ba, bueno, oso esperientzia aberrasgarria izan. Presioa sentitzen da? Bai, modu baten bai, ez, aurreko egunetan eta aste horretan bertan, ba, ia jentie azten da sarrerak eskatuten, Atletikeko asko Gipuzkoarra diez, beste batzuk ez, lagunek dauzue bai errealian, iguale deitzen dutzuena eta jo, ia favore bat itentzasun eta sarrera lortu duren lagunentzako. San Mamesen jokatzea beti izaten zan inkordio bat? Bueno, oso zelai niretzat importantea zan, ez? Batez ere ambienteagatik, ez? Ta gero derbi batek suposatzen duen ikusita, ba, bueno, behin zelaian egonda gauzak asto egiten dira, ez? Baina bizitzen zan ambientea izugarria zan. Ez, eta bezdakit, alde hortatik San Mames, ba, ikusgarria, ez? Momentu berezi moduen eta polit moruen, edo bitxia, anoetan jolastu gen du Kaparrosen garaiko lehenengo derbize, ba, zelan berak partida horreko txarlan, komenteta zozku askotan euskara erabilteko ba, estrategia jokaldizetan eta aurkarize konfundiduteko, ez? Eta egun hortan ezagozkun, ba, kontu zibiltzeko, ze realeko egu baino beto sekizela euskeraz, eta, bueno, ez konfundiduteko guk egun hortan, eta ez erabiltzeko euskeri horretako. Iba, kidale zu, fair play hona daukazula, ba, horixe, haupa erreala. Eta haupa atletik, haupa bisek. Ez lan zeu, haupa erreala, eta negu zango, haupa atletik. Ba, haupa erreala. Haupa atletik.